Bueno, egia esan da, futbola gure gizartean sekulako eragina dauka. Azkenean, Gipuzkoan, adibidez, euneko ia 30 kirolaixea futbolista dira. Orduan, horren erreperkusioa, horren eragina oso handia da. Eta bai onerako eta bai txarrerako. Zerbait lortzen dugunean, inklusio aldian, berdintasun aldian, parekidetasunaren aldian, oso ondo da onartuta eta sekulako jartzuna dauka. Alderantziz eta hortarako itzen dugu horrelako kurtso bat, zerbait kaltegarrixa denean edo eskanbila bat sortzen denean edo ezbeharren bat gertatzen denean, oso itxura txarra ematen dugu eta gisa esan da, hor diana horretan beti gaude, ez? Baina gu nahi dugu, guk daukogun almen hori erabiltzea, gure gizartea hobetzeko eta azkenean Gipuzkoako jendeak ikusteko futbolak zelako gaitasuna daukan gauzak aldatzeko eta transformatzeko. Hori da, ez, nik uste Manuk esaten duen bezala, ez, bi ideia oinarrizko dela ikastaro hau antolatzen denean, ez, bata da, berak ondo esaten duen bezala, ez, futbola ispilu da, ez, gizartean ispilu da, eta gizartean gertatzen diren, gauzak, reflejatzen dira, ez, azkenean futbolean, ez, gizartean violentzia baldin bada futbolean ere, gizartean razismoa baldin bada futbolean ere, eta gainetik reflejo hori handitzen da, ez? Leku batean, lehiak eta giroan handitu egiten da, ez? Hori da ideia bat eta bigarrena da, futbola tresna bat baita ere, dela, ez? Futbolean ikusten dena eta futbolean gertatzen denak ez du soilik balio futbola bera hobetzeko, baizik eta futbolak isladatu dezake eta eman dezake gizarteari baita ere bere balioak eta hobekuntza tresna bezala balio du. Ez bakarrik futbola aldatzeko, baizik eta gizartea bera hobetzeko, hori da behintzat guk pentsatzen duguna. Guk uste du derrigorrezkoa dela, diagnostiko on bat egiteko, ikuspegi global bat, integral bat eukitzea, eta horregatik ikastaro honetan ikusi dugun bezala, batetik izan dugu akademia, unibertsitatea, ze gertatzen den hausnartzeko, bestetik oso garrantzitsua federazioa bera, bere kide guztiekin, agente guztiekin, entrenatzaileek, gurasoak, jokalariak, arbitroak, horko presidenteak, klubetako presidenteak, jende asko biltzen du federazioa, hau da, aktoreak beraiek, federazioko aktoreak, eta gero baita ere, kazetariak, ertzantza, ikusi du baita ere beste kiroletako personak, balonzestoko lehendakaria, balonmanoko lehendakaria, instituzioak, foru aldundia, hau da, horiek guztiak diagnostiko on bat egiteko. Eta diagnostikoaz gain ikusteko momentu honetan ze tresnekin aurre egiten zaizkion, agertzen zaizkigun arazo hauei, eta ze herramienta aktibatzen ditugun. Eta azkenik, hausnarketa kolektibo bezala, aurrean ditugun erronkak, etorkizuneko erronken inguruan hartzeko indarra eta baita ere azertatzeko hor bide horiek inguruan egin dugun hausnarketa. Guk uste dugu kiroldanetan gertatzen dela, batez ere taldeko kiroletan kontakto asko egoten da eta normala da zelaian edo pistan edo kantxan olako iskanbilak sortzia. Eta gainera, hau izan da, olako kirolak sortu zienetik, ez da berria. Oin dela markada batzuk, jende asko hil zan, Inglaterrako estadiotan, eta olako arazo larriak beti egon izan dira. Gaur egun, egisa esan da, pixkat aldatu da eta klabe ezberdin batzu dare. Pandemia bate pasatu dugu, gero sare sozialek ez dute bate laguntzen, alderantziz, eta gero futbol profesionalak transmititzen dituen irudia ez da guretzat egokiena, azkenean txikixek edo jokalari gaztiak
jokalari gaztiek, jokalari profesionalek egiten dutena imitatu nahi dute, eta zalegoak bai, eta orduan, uste beti egon izan da, gertatzen dena da, gaur dauden tresnekin, sare sozialekin, edabidekin, komunikabidekin, eta askoz gehiago ezautzen dugula, eta momentu baten biraliza huitzen da, eta orduan, ematen du oso larria dela. Egia esan da, naiz eta gutxi izan da ere guretzat oso larria da, eta oso kezkatuta gaude. Baina iskanbilak eta olako gertaerak salbuespenak izaten dira kontuan hartuta, guk adibidez futbolean urtero 11.000 partido jokatzen ditugula. Bai, hori oso ez dakit berezia edo bitxikeri bezala bai esan daiteke infantiletan, alebinetan, playerotan, hor dira gurasoak eta entrenatzaileak sortzen dituenak askotan iskanbilak. Zelaiko zelako iskanbilak ez dira egoten, zelai barruko hor ikamikak. Gero hortik aurrea aldatzen juten da, kadetetan dana batera gertatzen da, hau da, gurasoen tirabirak, zelai barruko iskanbilak, eta gero adin horretan agertzen da ere bai, lagunak juten diela partidua ikustea, eta uste dute partidu horretan insultatzea eta astintzia eta hori show barruko edo barra libre horren inguruan dagoela, eta hor ja danan hasten da, hortik 14 urtetik gora. Eta galdetu dozuna nesken futbolean, oin ez da gertatzen, oso gutxitan, baina oso gutxitan, urtean behin edo pare bat aldiz, baina ikusten da momentu honetan Gipuzkoan gainera oso barneratuta dauko nesken futbola eta erreferentega estatu mailan, mutilen portaerak gero eta gehiago imitatzen dugula. Eta guk uste dugu hemendik 5 urtera edo berdina izango diela nesken futboleko iskanbilatek eta mutilenak. Gu planteatzen duguna da, hain justu, apustu egin gauzak egiteko, gauza erraminta bezala erabiltzea, sorte hau, daukagun sorte hau, daukagu federazioa, Gipuzkoako Futbol Federazioa, uste dudana inun ez dena gertatzen ez, inplikatua, oso sensibilizatua, eta asmoarekin gai hauek lantzeko, ez. Eta uste dugu hori aprobetxatu behar dela, esaten zuen bezala inun ez da gertatzen, eta hemen alineatu dezakegula, bai akademia, bai unibertsitatea, bai federazioa, eta bai erakundeak, aldundia konkretuki, eta saiatu gaitezkela, hain justu, sortzen diren arazoei aurre egiteko, diagnostikotik haratago juten, eta leku konkretuetan, klub konkretuetan, esperientzi pilotoak egiten, balio hauekin, balio berri hauekin, hezkuntza balioekin, horrelako inzidenteak, horrelako irteerak, horrelako ezabatu nahi dituen konportamentuak alde batera utzi eta beste modu batetara jokatzeko. Eta uste hori bereziki Gipuzkoan egin dezakegula, hain justu oso alineatutako federazioa daukagulako, jende asko mugitzen du federazio bat, aldundia eta erakundeak ere horretan gaudelako, eta akademia eta unibertsitatea ere. Eta uste horrekin egin dezakegula, saiatu gaitezela, saiatu baino haratago, beharrezkoa delako eta egin beharra delako, federazioko presidenteak esaten duen bezala, ez baldin bada egiten futbol afizionatua bera desagertuko delako, saiatu gaitezke horrelako tresnak aktibatzen. Guk uste dugu, erakunde danak eta edabideak eta euren lana betetzen badute zentzu honetan eta futbol profesionaletik jasotzen dugun influentzia gutxitzen bada, hor erronka bakarra izango litzake familiekin egotia eta familietara llegatzia. Azkenean guretzat futbola beste extraeskolarra bat izan behar da, inglesa edo dantza edo musika eskola bezala, dibertitzeko erabili behar da, ekintza bat osasuntsua,
balorea handiko taldeko lana, eta hori familia guztiak barneratu eta defendatu behar dute olako mezua. Hori etxian lortzen dugu etxeetan, gure Gipuzkoako etxeetan zabaltzen bada olako mezua, guk uste dugu aurrera pauso oso handia eta erabakigarria izango zala.